Horrek etorri ziren batallon otxandiano eskapadan oizetik. Asko, asko, asko. Ba, sei hotzien goitik, goitik, bombakota. Ba, na, arrepe zeitu esan askoak. Da, nire usabia geratu zen eridute. Dando baserri handi bet ondoan, ba, are baserrikoak bilurre ukieren asko, baina sabaizik ukiuen lehiua atzerantza. Dana ikusi uen. Baina, eure kosten dut onzien etxekoa parruen, eh? Ba, aile gezien nien, frankistek, kapitana edo, izen sanak, antopeuen eridute, da esan ez zen, dinos biba Espainia, abeste isilik. Da, bigarren ez bebai. Dinos viva España. Da, beste isilik, dirugarren ez esaltzen nien, gora Euskadi askatuta. Da, orden txik arrematerin. Enterrerenak, geu bezenterreren, euren terrenuan, da, kendu zien dokumentazioa. Ostien beste guztizekaz. Da, kun lehengo ditxakin ginen, non dauen. Da, klaro, atzo, joan gintzesan, Paco Etxebarria, Dandria be bai, bierrien ibili zien. No, Paco, bai. Bueno, ba, ja dan argitu zenien, ez euskuen, ba, total atarako derela arrasti zen zeia, ordu bat azien da, gero, eroan biderela garbitu, da Donostire analizek eiteko. Ni paino bat bezakin gozuen, nora eroaten derezan horrek eusok. Da, bueno, horretan txe, despedido gintze esan da, bat entrevisti eiken, no? Zaten da esausten. Carmele, zer sentituzu? Nik alegri bet, lasaitasun bet, da, atzo, ba, tranquildu gintze esan nien, kristoen gore Euskadi ze botan nuen, da, Eusko Gudariak kante ginen, da ondo.